Kaixo guztioi, ongi etorri tailer honetara eta ongi etorri Nerbioi Ibaizabal janari xauketarik gabe kanpainara. Kanpaina honen baitan, herritarrei zuzendutako tailerrak prestatu dugu, elikagai xauketa herritarrei gerturatzeko, eta baita ere, hainbat aholku eta ekintza azaltzeko, guk kontsumitzaile eta herritar bezala ikasteko zer egin dezakegun janari xauketa murrizteko. Hasteko baita ere, testu inguru pixka bat emango dugu, zein den problematika eta zergatik den garrantzitsua arazo honi aurre egitea. Tailerra eskuragarria egongo da mankomunitateko web orrian, edo zeinek nahi duenean begiratzeko. Beraz, ongi etorri eta has gaitez. Galdera simple batekin hasiko gara, zer da elikagai xauketa? Denok jakingo duzu, gutxi gorabehera, zer esan nahi duen termino honek. Gizakion kontsumorako egokiak diren elikagaiak baztertzea da, edo uneren batean egokiak izan diren elikagai horiek baztertzea da, eta kontsumitu gabe gelditzea. Sinplea dirudiez, horrela esan da, baina egia da, elikagai xauketa aztertzeko, hainbat lekutan egin diren azterketek, hainbat erakundeak egin dituzten azterketek, kontzeptu ezberdinak erabiltzen dituztela, etapa batzuk kontutan hartzen dituzte, besteak ez. Eta egia da baita ere, elikagaiek kasu askotan bidai handia, luzea egiten dutela, ekoizten direnetik, kontsumitzailegana edo jenezken helmugara iristen diren arte. Beraz, pausu asko daude baita ere elikagaiak galtzeko. Alekanik, eta dena argi geratzeko, bizkor batean, errepaso bat egingo diogu gaien. FAO-ren arabera, ingelesezko sigletatik Nazio Batuetako Elikadura eta Nekazaritza erakundearen arabera, elikagaiak alferrikatzea bi etapetan edo bi zatitan, bi kontzeptutan banatu daiteke. Elikagai galera eta elikagai xauketa. Elikagai galera lehenengo etapetan gertatzen da. Elikagaien katean lehenengo etapetan, ekoizpen primarioan. Adibidez, galtzen diren elikagaia dira. Eta elikagai xauketa urrengo etapetan gertatzen dira, katearen azken etapetan. Hau da, dendetan eta kontsumoan. Eta xauketa gertatzen da, inplikatutako eragileek hartzen dituzten erabakiengatik. Hau da, erabaki batzuen menpe dago xauketa gertatzea edo ez. Hemen ikusi dezakegu elikadura kate edo elikadura hornidura kate osoa. Eta etapa guzti hauetan gertatu daiteke bai elikagai galera edo elikagai xauketa. Ikusten duzue, lehenengo etapa ekoizpen primaria izango litzateke, hor ekoizten dira, hor lortzen ditugu elikagaiak, lehenengo zatia, hemen gertatu daiteke elikagai galera, eraldaketan ere eraldaketa izango litzateke, adibidez, frutak erabiltzea zukua egiteko. Hor, eraldaketa bat eman da, prozesu bat eman da, eta prozesu horretan baita ere elikagaia galtzen da. Ondoren, elikagaia dendetara doa, den handiak edo txikiak izan daitezke, hor ere galtzen da, eta hoia elikagai xauketa izango litzateke erabakietan dagoelako xautzea edo ez, eta dendetatik, oreka sektorera, oreka sektorea da hotelak, jatetxeak eta kafetegiak, gaztelerazko sigletatik, eta azkenik etxeak. Guzti hauetan gertatu daiteke elikagaia alferrik galtzea. Zer gertatzen da? Esan bezala, ikerketa batzuk, etapa guztiak kontutan hartzen dituzte, eta besteak ez. FAO-ren ikerketek adibidez dena hartzen dute kontuan. Hemen gertatzen den elikagaien alferrik galtze osoa. Baina gertatu liteke, adibidez nekazaritzaren kasuan, ez kontutan izatea soroetan jaso gabe gelditu diren elikagaiak. Adibidez, gari soro batean, arraze bategatik edo besteagatik gertaliteke gari osoa ez jasotzea, kontsumorako prest edo egoki egon da ere. Hori, elikagai galeraren parte sartu daiteke edo ez. Eraldaketan, aipatu dugu, hor prozesu horren baitan, baita ere subproduktuak edo azpiproduktuak sortzen dira, erabili ez diren elikagai zatiekin. Eta hori, batzuetan elikagai galera kontsideratzen da, baina beste batzuetan ez da kontutan hartzen. Eta beste kontu oso garrantzitsu bat, eta kontsumitzaileei ere eragiten diguna, zati jangarria eta ez jangarria bereiztea edo ez. Ikerketa batzuetan, adibidez, arratzo eskolak edo ezurrak, elikagai xauketa kontsideratzen dira. Horiek jaten ez baditugu ere. Agian geroago banatzen dira,
baina zenbaki orokorrak ematerakoan, batera kontatzen dira. Eta noski honek eragina du kilo banantzean, zenbat elikagai xahutzen dira jangarriak edo ez jangarriak kontutan hartuta, desberdina izango da. Dena dela, eta guzti hau esan da, elikagaiak alferrik galtzearen zati handiena elikagai xahuketa da. Hau da, katearen azken etapetan gertatzen dena. Jarraian zenbaki batzuk ikusiko ditugu problematikaren dimentsioaz jabetzeko. Mundu mailan, FAO erakundeak urtero egiten dituen ikerketen arabera, mundu mailan sortzen diren elikagaien heren bat galdu edo xahutu egiten da. Hemendik aurrera elikagai xahuketa aipatuko dut, baina kontutan izan kate osoaz hitz egiten ari naizela. Eta elikagai xahuketa herrialde bat izango balitz. Karbono aztarna kontutan izan da, 3. herrialdea izango litzateke karbono aztarna handiena uzten, eta aztarna hiderrikoan lehena. Eta ekoizpen primarioari bakarrik erreparatuta, datuak ere oso kezkagarriak dira. Ikusten duzue, sustraien, fruituen eta barazkien 40-50 xahutzen da, mundu mailan, arrainen 25, zerealen 30, eta olio bazien, adibidez 2 kiloren, haragien eta esnekien 20. Eta ja, Euskadira gerturatuta, bai, hauek ja Euskadiko datuak dira, ikerketa hau Elika Fundazioak egiten du urtero, Euskadiko elikagai xahuketa aztertzeko. Eta azken azterketaren arabera, ikusten dute, 240.000 tona, baina gehiago, xahutzen dira urtean Euskadin. Per capita kalkulatuko bagenu pisu hori, pertsonako 111 kilo xahutzen dira urtean. Hau, esan bezala, kate osoan. Eta ondoko grafikoan, ikusten duzue, etxeetan elikagai xahuketaren erdia baina gehiago gertatzen dela. Honetan gehiago sakonduko dugu. Ekoizpen primarioa da, elikagai xahuketa gutxien sortzen duena, 2% Euskadin, bai? Eta ekoizpen primarioaren barruan, nekazaritza da, ia xahuketa denaren edo parte oso handi baten erantzule, bai? Eraldaketa eta dendak ikusten baditugu, eraldaketan xahuketaren 3% gertatzen da, eta ja dendetara salto egitean, bai, ja azkeneko etapetara gerturatzean ikusten dugu portzentaiaren salto handi bat gertatzen dela. 26%, xahuketaren 26% dagoeneko dendetan gertatzen da. Eta hemen datu garrantzitsu bat dago baita ere, xahuketa horren 69% saihestu zitekeen praktika edo ohitura honekin. Denda edo elikagai merkataritza horietan. Eta azkeneko etapetan, oreka sektorean, 12% gertatzen da, eta etxeetan, aipatu bezala, 57%. Behan ditugun datua, bai, etxeen kasuan adibidez azaltzen da, 63,5 kilo elikagai xahutzen direla urtean pertsonako, baina aipatu behar da, datua zati jangarriak eta ez jangarriak kontutan hartuta dela, bai, lehen esan bezala. Zati jangarriak soilik kontuan izan da, hau da, adibidez, garrantza eskolak edo ezurrak kenduta, urtean 21,8 kilo xahutzen ditu pertsona bakoitzak Euskadin. Alde handia dago, bai, 63 kilotetik 21 kilotara, baina, 21 kilo ere ez da kopuru txikia. Eta ondoko grafikoan ikusi dezakegu nola gertatzen den xahuketa hori etxeetan, bai? Zati handiena plateretako hondarrak dira, ondoren hozkailuan ahaztutako elikagaiak izango lirateke, gero aprobetxatu gabeko zatiak, barazki baten zati bat dena delakoagatik ez dudala erabiltzeko aproposa izan da ere, ondoren iraungiak egongo lirateke, ahaztuta gelditu zaizkigun elikagaiak, eta denbora pasa eta iraungi direnak, gezki kontserbatuak eta besteak. Eta hurrengo grafikoan azaltzen da, zein den Euskadiko etxeetan gehiena xahutzen diren elikagaiak. Kontutan izan da, plateretan uzten ditugun elikagaiak direla gehien xahutzen ditugunak, zentzuzkoa da, elikagai mota ugariena xahuketa honetan prestatutako edo kozinatutako janaria izatea. Ondoren fruta eta barazkiak egongo lirateke, gero ogia, eta azkenik likidoak eta edariak. Elika Fundazioak, kasu honetan, bi horiek ere xahuketa gisa konsideratu ditu,
salda bat egiterakoan edo barazki batzuk egosterakoan, ur hori erabili daitekelako, beste gauza batzuetarako, eta hori xahuketa konsideratu du, edo edariak ere bai, edozein freskagarri edo dena delako. Eta kasu honetan, aurrekoan bezala, hau guztia, zati jangarriari bakarrik dagokio. Beraz, ikusten duzue zenbakiak potolo bat direla, bai mundu mailan eta baita Euskadira gerturatzen baldin bagara ere, eta noski xahuketak elikagaiak alferrik galtze honek ondorioak ditu modu askotan. Ingurumenean, adibidez, gehiagizko lurra erabiltzen da, ondoren erabili behar ez diren elikagaiak sortzeko nekazaritzaren kasuan, edo abeltzantzaren kasuan ere bai, abere horiek dauden lekua, edo abere horiei ondoren emango zaien pentsua sortzeko eremua, dena delakoa guzti horretan, lurra erabiltzen da, ondoren kontsumituko ez den elikagaiaren dintzako. Munduko nekazaritza azalaren ia 30 alferrik galtzen da, gero kontsumituko ez diren elikagaiak ekoizteko. Ura ere noski, alferri galtzen da, energia eskulana, eta noski berotegi efektuko gasak isurtzen dira, behar baino gehiago. Noski, ondorio sozialak ere baditu ingurumenekoekin lotura estua dutenak. Hasteko, ez da onartzekoa halako xahuketa sozialki ere. Etapa guztietan, alferri galtzen dira baliabideak, denbora, eskulana, ondoren kontsumituko ez den elikagaia sortzeko. Eta, noski, kontuan izatekoa da, gaur egun oraindik 800 milioi pertsonak elikagadurarako sarbide eskasa duela. Ekonomikoki, aipatzearren, FAO-ren ikerketaren arabera, urtean 728 mila milioi euro, baina gehiago galtzen dira, ondoren kontsumituko ez diren elikagaiak sortzeko. Eta Euskadin, oreka sektoreko establezimenduetan, 3.000 euro aurreztuko lirateke, establezimendu bakoitzen, xahuketa ekidin da, eta etxeetan, urtean 400 euro aurreztuko lirateke, gutxi gara bera noski, 4 kideko familia batean. Beraz, ondorio ekonomikoak ere noski baditu. Lehenengo zatia amaituta, jarraituko dugu ikusten nola murriztu dezakegun guk herritar bezala, kontsumitzaile bezala, elikagai xahuketa, gure egunerokotasunean. Ekintzak fase desberdinetan banatu ditugu, bai errazagoa izateko. Lehenengo fasea izango da erosketa egin aurretik. Zer egin dezaketenik erosketa egin aurretik elikagai xahuketa murrizteko, hasteko. Erosketa zerrenda bat egin dezaket, eta planifikatu dezaket hasteko menua. Ze jango dudan aste honetan. Horrela jakingo dut, ze elikagai behar ditudan eta ze kantidadeetan. Elikagaien inventario bat ere egin dezaket, ikusteko ea zer dudan etxean eta zer behar dudan erosi. Garrantzitsua da baita horrekin lotuta, nik ikustea zer daukadan etxean eta menuan txertatzea etxean ditudan elikagai horiek berriak erosi beharrean. Etxean ditudan horiek ez ondatzeko. Eta garrantzitsua da baita ere erabiliko ditudan edo prestatuko ditudan errazioak kontutan izatea erosketa egiteko. Ez erosteko behar dudana, baina gehiago. Behin ja erostera joan naizela, dendara joan naizela, zer egin dezaket erosketan zehar. Hasteko, garrantzitsua da sabela beteta joatea erosketak egitera. Ikusi da, eragin handia duela, gozez joaten baldin bagara, gehiago erosten dugu, agian momentu horretan apetezitzen didaten elikagaiak erosten ditut, baina ondoren behar ez ditudanak. Hori hasteko. Garrantzitsua da, baita ere, ez erostea elikagairik ziur ez baldin banago kontsumituko ditudala iraungi edo ondatu aurretik. Eta honetan arriskua dute eskaintzek. Rebajek, bi produktu baten prezioan, horrelako gauzek, askotan tentazioa sortzen digute gehiago erosteko, kasu batzuetan ondo datorkigu, baina beste kasu batzuetan ez. Beraz, rebajekin edo eskaintza horiekin kontu izan beharko genuke. Ondo dago baita ere, kontutan izatea aukera dugula produktuak solte erosteko. Frutaren kasuan eta beste elikagai batzuekin ere, geroz eta gehiago daukagu arroza, lekaleak eta horrelakoak, soltean edo a granel erosteko. Baita ere, kontsumituko ditudan kopuruan bakarrik hartzeko. Ohitura ona da baita ere, fruta eta barazkiak, hau da, oso freskoak diren elikagaiak kantitate txikiagoetan, baina maizago erostea. Nik astean erosketa bat egiten baldin badut,
eta frutak eta argazkiak erosketa horretan hartzen bali baditut, agian, urrengo aste bukaeran arte ez diate iraungo ondatu gabe. Gehien bat, oso helduak erosten bali baditut. Aldiz, 2 edo 3 egunean behin erosten bali baditut, elikagai fresko hauek, frutak eta argazkiak izan daitezkeen bezala, ziurtatuko dut ez direla edo ez dutela behintzat hainbesteko probabilitatea ondatzeko. Hau da, maizago, baina kantitate txikiagoan erostea. Gero, erosketa prozesuan zehar baita ere garrantzitsua da pentsatzea ze ordenetan hartzen ditudan produktuak. Hartu beharko nituzke, karroan sartu beharko nituzke lehenik giro temperaturan dauden elikagaiak. Gero, hotzean gordetzen direnak, hozkailuetan daudenak, eta azkenik izozkailuetan daudenak. Horrela, bermatuko dut, oztuta mantendu behar diren horiek, ez egotea giro temperaturan behar baino denbora gehiago. Eta hau, are garrantzitsuagoa da, bero handia egiten duen egunetan. Agian, izoztutako elikagai bat, lehenengo hartzen bali badut erosketan zehar, eta gero baina bero handia egiten duen egun bat bali bada, agian etxera iristen naizenerako eta izozkailuan sartzen dudanerako desizozten hasi da, edo desizoztu da segun ze elikagai. Orduan, kasu hauetan, bai da garrantzitsua pausu hau mantentzea. Eta xauketa murrizteko beste aholku garrantzitsu bat da, lehenestea erosketan bertako tokiko produktuak eta sasoiko produktuak erabiltzen ditudala. Elikagaiek ahalik eta bide laburragoa egin eta geroz eta sasoikoagoak izan, xauketa txikiagoa izango da elikagai horrena. Ongi, bukatu ditut erosketak eta banoa etxera. Nola biltegiratu behar ditut elikagaia? Lehenik eta behin, gorde beharko dituzke, izoztu eta erosi ditudan elikagaiak, gero izozkailuan zeudenak eta azkenen giro temperaturan zeudenak. Hau da, erosketan egin dudanaren kontrakoa. Horrela, bermatuko dut produktu hauek denbora gutxiago egoten direla giro temperaturan. Garrantzitsua da baita ere, 2 datak elikagaietan topatu ditzazkegun 2 datak irakurtzea eta kontserbazio baldintzak ere betetzea. 2 daten kasuan, aipatzen ari naiz, iraungitze data edo kontsumo lehenetsiaren data. 2 data hauek ez dute esan nahi bera. Iraungitze datak adierazten du elikagaiak kontsumitzeko egokiak diren eguna, egun horretatik. Aurrera, elikagai hori ez da kontsumitzeko aproposa izango. Baina, hobetsitako kontsumo datak ez du hori esan nahi. Data horrek, esan nahi duguna da, produktu horrek oraindik bere propietateak bere horretan mantenduko dituela, denbora tarte horretan, baina behin data hori pasata, haren ezaugarri batzuk aldatu egin daitezkeela. Zaporea, tekstura, usaina, dena delakoa. Horrek ez du esan nahi ondatuta egongo denik. Eta kontsumitu daiteke produktu bat hobetsitako kontsumo data pasata balimadu ere. Eta noski, esandakoa, elikagai edo produktu bakoitzak bere kontserbazio baldintza optimoak ditu, produktuetan askotan jarrita egongo dela, etiketetan, eta hori irakurtzea ere garrantzitsua da, nola kontserbatu jakiteko. Ohitura oso ona da baita ere, despentsak, izozkailuak ordenatzea produktuen daten arabera, iraungitze dataren, kontsumo lehenetxiaren dataren arabera. Hau da, nik produktu erosi berriak balden fondoan gordeko ditut eta ez kanpoan. Eta kontsumo data edo iraungitze datak gertuen dituzten elikagaiak kanpoan jarriko ditut lehenago kontsumitzeko eta ez bertan ahaztuta gelditzeko. Garrantzitsua da baita ere, hozkailua, izozkailua eta despentsa garbi mantentzea. Azkenean ez baldin badago garbia, bakterioak, onddoak eta dena delakoak egon daitezke bertan eta gure elikagaietara heldu. Beraz, geroz eta garbiago egon, elikagaiak ere hobeto kontserbatuko dira. Despentsaren kasuan, hoberena da, leku lehorra, freskoa eta iluna izatea. Elikagaiak bertan hobeto kontserbatzeko. Hozkailuek haien distribuzioagatik eta barruan dituzten baldintzagatik, baita ere, elikagai batzuk gordetzeko hozkailuaren parte batzuk egokiagoak dira beste eremu batzuk baino. Hozkailuetan, oro har, goiko aldean prestatutako produktuak gorde beharko genituzke eta behin irekita gorde hozkailuan
adierazten duten produktuak. Horiek goiko apaletan joan beharko lirateke hozkailuaren barruan. Erdian gorde beharko genituzke esnekiak, estebeteak eta arrautzak. Eta behean, normalean bi kajoi banatu egoten dira, alde batetik haragiak eta arrainak gorde beharko genituzke, edo beheko apalean edo kajoi baten barruan, eta beste aldetik, arrain eta haragietatik banatuta frutak eta barazkiak. Hau bai, beti albali bada kajoi horien barruan, eta plastikozko bildukietatik kanpo, ez eta sun gehiagi ez gordetzeko haien barruan. Bai? Eta azkenik atean, joan barko lirateke, edariak, saltxak, mermelada, gurinak eta alakoak. Hainbeste hotz behar ez duten produktu horiek, eta beraz ireki eta izterakoan gehiago berotuko diren horiek. Eta azkeneko atalera iritsi gara, etxean xabuketa murrizteko atal hauetan. Zer egin gelditzen zaizkidan soberakinekin. Hasteko saiatu beharko ginateke soberakinik ez sortzen. Aurreko atal guztietan kontuan izan baldin baditut aurreko guzti hauek, normalena da soberakinik ez sortzea edo soberakin oso gutxi izatea. Baina hala ere posible da izatea. Kasu horretan, zer egin haiekin? Saiatu naiteke, kozinatzen dudanean, kozinatzeko errazioak izatea izoztu ahal izango ditudan kopuruetan. Hau da, nik aste honetan 2 errazio behar baldin baditut, egin ditzazket 4 errazio, eta 2 izozkailuan sartu, zuzenean prestatu eta gero beste egun baterako. Horrela, behar dudan kantitatea daukat eta izoztuta. Beste aukera oso on bat da eta beranduago errepasatuko dugu, baina aukera ederra da aprobetxamendu errezatak egitea. Hori beti da posibilitate bat, etxean, elikagairen bat gelditzen baldin bazait, kantitate txikian, ez dit balio errazio oso baterako, aprobetxamendu errezetetan sartu daiteke, erabili ahal izateko. Elikagaiak baldin baditut iraungitze datara iritsi behar direla, data hori iritsi aurretik, prestatu egin beharko nituzke, eta izoztu, ez baldin baditut momentu horretan jan behar. Horrela, kontserbazio egoera hobetuko diot. Eta soberakin horiek, hau da nik kozinatu baldin badut, sobera gelditu zait, baina oraindik beroa baldin badago, lehen bailan sartu behar dut hozkailuan edo izozkailuan. Bero baldin badago, giro temperaturan utzi behar dut gehienez ordu betez. Gau osoa guzti baldin badut, azkenean denbora asko egongo da epein, giro temperaturan, eta horrek ja kontserbazio egoera okertuko dit. Lata irekiak baldin baditut eta ez baldin badut amaitu. Latan horrela uztea baino hobea da, taper batean sartzea, edo kristalezko pote batean, hobeto kontserbatzeko. Latan irekita baino. Izoztu eta desizozteko moduei dagokienez. Izoztutako elikagai gordinak desizozteko, ez genituzke berriro izoztu behar prestatu gabe. Nik desizozten baldin badut gordina dagoen elikagai bat, eta ez baldin badut dena erabili, berriro izoztu ahal izateko kozinatu egin beharko nuke. Beste alde batetik, prestatutako elikagai bat baldin bada, desizoztu dudana eta ez baldin badut dena kontsumitu, ez nuke berriro izoztu behar. Saiatu behar naiz, desizozten soilik kontsumituko dudana, ze hori berriro izoztea ez da ideia ona. Eta edozein elikagai, bai gordinak, bai prestatuak, desizozteko, ez ditut giro temperaturan utzi behar. Egon beharko lirateke 24 orduz izozkailuan, hori da modu egokiana. Edo mikrobinean sartu, edo Maria bainuan, dena delakoa, baina giro temperaturan inoiz ez. Eta ohitura ona da baita ere, elikagaiak izozten ditudanean, taper batean adibidez, taperrari etiketa bat jartzea izoztu dudan datarekin. Hala jakingo dut, elikagai hori zenbat denbora doan izozkailu barru. Eta azkenik, saiatu erabili ezin dena soilik botatzen zakarrontzira. Zakarrontzira botatzea izan behar du azkeneko aukera. Eta bota beharra baldin badut, ezin dudalako inondik inora ere erabili, hondakin organikoaren gaikako bilketa egin beharko nuke. Edukiontzi marroian bota beharko nuke. Eta ja amaitzeko aipatu duguna orain arte izan da etxean egin dezakeguna. Etxean ditugun elikagaiak nola kudeatu ahalik eta hobekien soberakinik eta botatzen dugun janaririk ez izateko. Baina kanpoan jatean ere kontuan izan ditzazkegu hainbat gauza janari xahuketa murrizteko baita ere. Hasteko
aukeratu behar da non jan. Establezimendu batzuk aukera ematen dute taperrak eramateko, sobera gelditu zaidan janaria etxera eramateko. Edo errazioen tamaina aukeratzen uzten didate, edo errazio tamaina ezberdinak dituzte, janari asko nahi bali madut, edo ez bali madut, hainbeste nahi. Horrelako ekintzak egiten dituzten establezimenduei, balioa eman behar zaie, haiek ere esfortzu bat egiten dutelako janari xauketa murrizteko, eta beraz gure aukeraketarekin ere lagundu dezakegu elikagai xauketa murrizten oreka sektorean. Batzuetan kanpoan jatean emozionatzen gara, ez? Behar baino janari gehiago erosten dugu, egia da momentu bereziak izaten direla, baina saiatu beharko ginateke behar duguna edo jango duguna bakarrik eskatzen edo bintzat saiatzen gehiegizko janaria ez eskatzen. Eta azkenik, aipatu duguna. Ahal bali bada, establezimenduak hori onartzen bali badu, galdetu dezakegu, ea gelditu zaizkidan soberakinak, gelditu bali zaizkit, ea etxera eraman ditzakedan taper batean, zakarrontzira bota beharrean, guk beste momentu batean kontsumitzen. Eta amaitzeko, aipatu ditu lehenago, aprobetxamendu errezetak dena aprobetxatzeko errezetak. Hauek beti erabili izan dira etxe guztietan, eta erraminta ezin hobea dira elikagai xauketa murrizteko. Errezeta pilo bat ditugu, oso baliagarriak dira batzuk, gure web orrian topatu dezakezue Bizkaiko Foru Aldundiak argitaratu zuen errezeta sorta bat, hemen dituzue bertako adibide batzuk. Adibidez, barazkiak sobera bali baditut, helduegiak bali badaude eta laster hondatu behar bali badira, barazkien kremak egin daitezke adibidez. Bildukiak egitea, beti izan da, aukera oso ona, soberakinik ez izateko. Kroketak egitea, empanadillak, empanadak, kaneloiak, pasta beteak, aukera pilo bat ditu. Azkenean bildukietan, elikagai gutxiago edo sartzen delako, beste gauza batzuekin nahastu daiteke, eta horiek oso erabilgarriak suertatzen dira. Eta barazkien kasuan bezala, fruta oso heldua bali badu, fruta ezberdinak, aukera paregabea da, mazedonia bat egitea. Fruta ensalada bat egitea, fruta ezberdinekin, gainera zukuan jarri daitezke, hobeto kontserbatzeko, eta egun bat baina gehiago izan ditzazke hozkailuan. Seguro zuek ere ezagutzen dituzuela, horrelako errezeta eta ohitura hartzea besterik ez da, gelditzen zaizkidan soberakinak beste errezeta edo plater batzuetan sartzeko. Hau izan da dena, hementxe duzue Nerbioi Ibaizabal janari xaroketarik gabe kanpaina, mankomunitatearen web orrian ikusi dezakezue kanpaina honen berri, bertako materialak ikusi, galdetegiak eta beste hainbat baliabide daude bertan txertatuta. Eta baita galdetegi edo jolas moduko bat ere, bakoitzak bere janari xaroketa kalkulatu edo baloratu ahal izateko. Hainbat galderen eta baieztapenen bidez, balorazio bat egin daiteke, ea ohitura onak dituzun edo hobetzeko aukerak dituzun, zure xauketa ahalik eta txikiena izateko. Besterik ez, espero dugu baliagarria izatea, parte hartu kanpainan eta eskerrik asko.